Sarean dauden jakien argazki piloak argi uzten du. Begietatik jatea egungo gauza da. Mugikorra mahai tresna berria bihurtu da. Plater batek atentzioa deitzen digunean berehala ateratzen diogu argazkia. Gero eta zabalduago dago sare sozialetan jaten duguna dokumentatzeko obsesioa. Kalterik gabekoa edota entretenigarria da batzuentzat, baina Frantziako txef handiei ez zaie bat ere gustatzen. Doako publizitatea baino irudi hoietan jabetza intelektualaren kontrako mehatxua ikusten dute Frantziako sukaldariek. Gainera uste dute, sarean Plateren argazkiak etorriko diren bezeroei sorpresa zapuzten diela. Honela, argazkirik ez dioen oharra, museotatik jatetxeetara pasada. Menuan zigiluak dendena dio, ez erre eta ez atera argazkirik. Michelin izar bat duen Frantziako jatetxe honetan, denbora daramate bezeroei mugikorrak Plateretik urrun edukitzeko eskatuz. Facebook edo Twitterreko lagunekin konektatuta badaude, ez daude gurekin. Guk nahi duguna da momentua bizi dezatela, memorian sentsazio eta emozioak gordez, eta ez soilik argazkiak. Baina argazki bategatik badira mahaia berrantolatzen duten bezeroak. Argazki bategatik Platera ozten ere uzten dute. Janariaz disfrutatzeko modu berriaren kontra Frantziako txefek borroka galduta dute.